oso ona. 3. Danak onak. Eta degualdeko izan ez joz, ohandiken hobea. Ze alde dau batetik beste? Ba, netzako denak antzekok. Oire indeu. Txorizoa oso ona. Dena ona. Eta bestela zemuzko giroa dago hemen. Ona. Garri bateko kontu ez da, hau ez da. Jendea baina herri txikitan asko atzeatzen da. Baina, ondo. Egualdire harra da. Bestela zeiteko aprotxatzen zu festa egun ondan. Bueno, pixkat ibilita. Jandaian da. Aurrea. Oso ona. Zemo pratik. Aurrenekoa. Besta matea igual, prokoet. Txakolineni bastante probatu jute eta bastante hobentzonetako. Da, hola ematu emitaten aprotxotin bako dugu. Urretan ebago zaurrea eta gu gehiuztago eskatzeko hortigen aurrea. Ba, geixo probatu behar dikegu. Bueno, guk zeituko aprotxatuko dugu, ba, hilo batxek zain dut, bat eta beste, eta hemenik aurrea milagro handik ez dago eskatzeik.